Baita nik ere. Eki, urte berrion. Markatu ama. Baitia, urte berrion. Bueno, Sep, ospatuko dugu? Ni badaukat botella bat gordeta. Hala batea. Eki, esaiok posporainari etortzeko. Zagon hemen, urte zarrako ospatzera, joan duen hotel batera. Topera, Nabaritzen duk bai tabernak dirua matiela. Ei, venga, ospatzera. Bai, edalantzea baita ditzagun. Etxe buruak. Baina, ze txampai klasera hau. Sagardoa, eta oso ona. Sagardoa. Venga, edalantzea baita ditzagun. Bueno, nahi utzi gauzatxi bat esaten, Txintxin egiteko. Telefonoiek itzali mesedez. Hala ba, a ber. Bitxori, zuria da, Neria? Bai, nor da? Alain, eta nola topatu nauzu? Nere biloa da. Ai, ederki, eta Toma urte berria. Argia lortu dugu. Baina zer da hori? Elur oreina. Ekire laguntzarekin parketik hartu dugu. Ixa, iramak kaina badun. Ez dakit nola eskutatu dugu dantzainan pasa direnen. Sara, egin atximur esna nagoela ziurtatu bardet. Ama, zu elur oreina lapurtze baina zelan dezu. Bitxoriren sagardoa. Zergatik ez gera briskan jolasten. Bitxori, urte zara dela, zerbait divertigarriagoa egin dezakegu, ez? Hori da, gente. Venga, dantzatzera! Ire mogia ikusi dun? Ez. Enegien ainondo dantzatzen nuenik, denak eman da ibiliaiz. Joselinekin klasean abaritzen dituk. Asko praktikatu duzu, Azkenean. Azkenean ze, ja ez eiz Virginia? Mogia aurkitu dudala. Eta virginitatea? Dantzatzeak beste norabait eraman zaituzte? Zan inean, esperientzia hau deukala. Fijo. Eta nik amari esaten nioan, suspenditzen nuenean irakaslean mania zidatelako zela. Bueno, vale, Virginia naun, ta zer. Niri primeran iruditzen zeidak. Arazoa erorrek daukak. Zeharo gaizki daramak. Oain ez, Joselini egia esan zionat, eta lasaiago nagon. Azte guran kanbora guaztin. Benetan? Plan hona? Etzakaztu esandakoa, Ez adi matxito planean jun eta mimazak. Berak ni mimatu beharko nahin. Kojo nautan nagon. Ze potxok baizen, jateko modukoa. Nebarik banu, ibezalako askatuko nekek. Bueno, da izer. Zer? Oiatzekin? Zer ez? Eta bete juntu ala? Ez? Baietz pentsatzen dinan. Jango bau bezala begiratze jonda. Ja, baina... Ez daukan aukerarik. Gezurra ematen din ibezelako tipa batek adorerik ez izatea. Urtea hasi berria dun. Gauza berriak egiteko aukera bikaina. Ta bueno, gero arte arregatxoa. Gogoratu, ausartek diten irabazten. Tia, superfuertea, ez dakiala norekin topatu naizen. Ametxekin, birra batera gonbidatu nahin. Ta oin txarte sekula ez dian kasu putarik ere egin.
hain urduri jarri naun, txorradak besterik ez dizkedala esan. Akin nolakoa naizen, pila bat antzematen zaidala norbait gustatzen zaidanean. Ai, badatorrela birrekin, bihar kontatuko inat dena, urte berri hon! Eta noiz esan behartzen idan? Orantxe, ari naiz esaten. Eki bihar etxetik botako gaituzte. Ezin du beste azte bukaera batian izan? Arra, hilabete para pasa arte ez dut berriz jairik izango. Eki hitzik gabe usten nauzu. Mesedez, ostela ja pagatu duguta. Vale, venga, segi. Baina beste gauz bat ere komentatu nahi dizut. Zer da? Josen aitak lanaldi osoko kontratu azkaini dit. Barran oso naizela dio. Ta bueno, lana izango dugunez biok, elkarrekin bizitzea erabaki dugu. Baina adingabea zara. Berala, beteko ditut 18. Eki hau ez da unea hortaz hitz egiteko. Bera gauzak egite daukat, buruan. Segi, eta hitz egingo dugu. Haupa. Haupa. Ze? Eki arraro xamarra ikusi dut. Ze gertatu da? Nera betasuna. Ikasteari utzi eta neska lagunarekin bizitzea bururatu zaio zer iruditzen. Erokeria. Ni bai erotuko nahuela. Mira, kriston mala hostia jarri zait. Lasai. Bere bizitzak pikutara botako du. Nik ez dakit zer gertatu den edo noiz galdu dudan. Argela naiz. Elur horreina ekarri zenutenean, jeloskor ere jarri nintzen. Hori bai dela argelkeria. Ekik asko maite zaitu. Bai, badakit. Baina galtzeko beldurra daukat. Guraso guztiok daukagu beldur hori. Ja, bai. Baina nik nire bizitza osoa pasa den lagunei esaten, seme alaben erabakiak onartu behar dituztela. Hori gertatzen zait gehiegi hitz egiteagatik. Dena dela eki oso ona da zenbakiekin. Ikasten jarraitu beharko luke. Bai, saiatuko naiz konbentzitzen, baina... Gainera, nire diskursoarekin koherentea izan nahi badut, aukera bat bakarra daukat. Bakarra? Bai, bere erabakiak onartzea. Ja. Eta erratuta baldin badago? Berdin. Badakizu? Askotan eskaini didate Afrikara kooperante bezala jutea. Eta eki beti izan da ez joateko aitzakia. Ez da aitzakia, zure semea da. Bai. Baina, barru-barruan badakit Afrikara joateak beldurre ematen didala. Eta hori ez da okerrena. Bada besterik? Txoselinekin ikusten dudan bakoitzean, odola irakiten jartzen zait. Barkatu esatea, Baina jelosko rutsa zara. Okerrena naiz. Matea, mikatza da. Harri. Harri. Ez dugu lortu. 2500 falta zaizkigu. Orduan, bideoak ez dute funtzionatu? Hemen arrakasta izan duen bakarra zu izan zera, moina, baina ez da xosik iritsi. Zer egingo dugu? Isa, hartu zure maleta. Bagoaz. Sentitzen dut, baina Deniako lenguzu batekin hitz egin dut eta... Bueno, ama, nik goiatzekin hitz egin dut. Pixu konpartitu batean dago eta logela bat libre daukate eta juteko eskatu dit. Bazoazte. Nik ere martxa egingo dut. Afrikara joateko garaia iritsera.
Ba, nik ere, nire biloakin hitz egin dut. Eta rezintzara joatan behar naiz, bisitan etorriko da. Eki? Baina, zer egiten duzu hemen? Gertatu behartzena jakinda ezin alde egin. Oito egingo dauzu, ama. Mi esker. Lasai, ni zuekin nego nahi nuen. Ui, segertxe polita. Bai, Joseko paritu dit. Zuek ez dezu ospatzen? Guk opariak iriki beharrean kasak izten ditugu. Bueno, goiatzai daukat. Isa, Bai. Bueno. Aio, peraio. Atean tipo badago. zer da polizia? Ez dut ondo ikusi. Zer egiten dut? Ireki, total bagoaz. Hau zuen zazu da? Firmatu egin behar dut? Ez de behar. Zer da? Etxe gabetzeko agiria. Ke ba, uste dut alde egin duen tipua Baltasar erregea dela. Zer? 2500 euroko txeke bat da. Justo falta zaiguna. Zeinek bidali du? Ez du jartzen. Eramaileari? Ez dut ezer ulertzen, zein izan da? Ez du asko inporta. Ezin gaituzte bota? Bale, ze ondo. Bazenekien 2500 euro falta zirela. Zu izan zara. Ni? Ez da pentsatu ere. Ta zen izan daba. Ze egun da gaur. Tarriak zei. Eta zer esaten dizut nik? Erregeak existitzen direla.